Arratzaldeo, Mari Domingi. Kaixo, Lentzero, zelan gabiltza? Ba oso agobiatuta behitu, zenbat gauza falta ez eskigun eta egun bat falta da bakarrik. Baina lasai gizona, azkenan beti garaiz ibiltzen gara. Ez dakit nik, hasi gutunak irakurtzen. Venga, guazen. Ia. Aber, lehenengo. Lehenengo gutun hau, Kaixo, Lentzero eta Mari Domingi. Irati naiz, aurten euskeraz fin ibili naiz. Oso ondo irati. Horregatik, futbol pilota, nerf pistola eta Hot Wheelseko marrazoaren zirkuitoa nahi nituzke. Eta irakurtzeko zudurgurre ipuña, mila esker. Ba, merezi du iratik, azike. Ba, emango diogu. Bai. A ber. Ia, hartuko Hurrengoa. bai. Kaixo, Lentzero eta Mari Domingi. Abitu, hau San Nikolas ikastola idazten digute. San Nikolas ikastola, aurrek urtean egon ginen, ez da? Bai, eta ze ondo pasa genuen. Bai, beti oso ondo San Nikolas ikastola. Bai, ia zer nahi duten. Ja. Azken otzoa liburua eta Auskalo Maiolaza. Ba, eramango dizkiogu, ez da? Bai, nire ustez bai. Bai, nik uste ondo portatu direla. Merezi dute. Bai, eta gainera igual, egingo diegu bizita bat. Bai, gainera, esan digute klase batzuk konfinatuta daudela etxean. Orduan, utziko dizkego opariak agian idazkaritzen, ez da? Bai, ideia ona. Oste ideia ona. Ba, joango naiz nago prestatzera eta arantzagoaz. Bueno, lasai, nire magiarekin azkarrago joango gara. Magiarekin? Bai, Ja, ba. etorri, 1, 2 eta 3. Baina, Mari Domingi, hau, San Nikolas plaza da, ez ikastola. Berriro egingo dut kalkuloa. Bai, berriro, guazen. Ba, hau ikastola. Bai, guazen opariak uste. Heldu gara, Mari Domingi. Zelako zorabioa. Bai. Etxekoak, opariak badituzue prest ikastolan. Así que animo gutxi falta zaizue eta gainera bihar, etxe guztietatik pasatuko gara. Eta gogoratu, opariak hartze ditugun bezala, guk ere noizbehinka eman behar ditugu. Así que badakizue, euskeraz bizin nahi badugu, euskeraz egin behar dugu. Eta orain, zuen irakasleen mezu batzuekin utziko zaituztegu. Agur! Agur! Aupa, cuadrilla, ánimo. ¡Ánimo! Zabena pasatu da, laster egongo zaretenen bueltan. Laster arte, besarkada bat. Agur! Agur. Bueno, etxekoentzako animorik handiena gutxi falta zaigu, egun gutxi batzuk, urte berri ona izan, ondo ospatu familiarekin, eta animo. Bueno, neska mutilok, entzun, zaindu zaitezte eutxi goiari, bai, autokatu zaigu, bai, ni ere etxean nahi txikiarekin, bai, ez nago ikastolan, naiz eta orain hemen txegon bilera badugu, baina entzun, zaindu zaitezte pila bat, gozatu, eta saiatu pila bat disfrutatzen, egunetik egunera, jaso zazue, muixu handi bat, eta ondo segi. Bueno, cuadrilla, zorionak eta urte berri ondan hoi, primeran pasatu oporrak. ¡Ánimo, urte berri on! Ondo pasa gabonetan eta horren urtean ikusiko dugu elkar. Agur! Zorionak! Eta urte berri hoi! Happy New Year! Gabononak izan da, disfruta! Zorionak eta urte berri on, talde! Gora lehenengo, Urte berri on! Urte berri hoi, familia! Kozero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi.